ba, hemen gaude etxera bidean, ez, azkenean. Nire etxera goaz, ez dut inoiz Osasunan jolastu, baino bai Nafarra naiz, oso berezia izango da, ez bakarrik niretzat kanpotik bizi dudala, ba, Euskal Derbi bat izatea semifinaletan, ba, oso berezia da ba, bueno, Euskal Zale guztiontzat. Arazo asko eduki ditut bizitzan zehar edo kirol bizitzan zehar bizkarrarekin, eta gero ba, pasaden urtean atera zitzaizkidan hiru hernia hemen lepoan, eta horrek erakarri zituen ba, sentsazio txar batzuk, eta bueno, orduztik ba, medikoekin hitz egin da, espezialistekin hitz egin da, ba, erabaki behar izan nuen futbola ustea, eta oso uda txarra pasa izan dut, esango nuke bizitzako udarik txarrena, ez bakarrik erabakiagatik, baizik eta ba, minengatik, da nola futbola usten duzu, eta dituzun min guztiak eta lesio guztiak ba, ateratzen dira kanpora, eta oso denboraldi txarra pasa dut bizkarrarekin, hori esango nuke azken bi hilabetetan nahiko duguna. Bueno, urte asko izan dira betiko rutina batekin, talde batean, talde baten parte izaten, eta orain ba, hori egunerokoan ez izatea, ba, ba, bai, pixka bat faltan botatzen dela, baina bueno, orain bizitzaren momentu berri bat da, beste gauzak egiteko, beste gauzetan disfrutatzeko, familiarekin denbora gehiago egoteko unea da, eta gazter bat da etxan egotea asteburuetan, ba, Marke Lore Txekia futbol partiduak ditula ere ba, posibilizatea bera ikustea, ikustera joatea, gero ba, bai Iruñara joan nahi badugu, familia ikusteko, lagunak ikusteko, ba, libre izateko erabaki hori hartzeko. Beti oso bertu jarraitzen dut, egunerokoan beti saiatzen naiz ba, bueno, notiziak berriak, udatikona, entrenadore berria, presidente berria, gauza asko berriak dira, baino ni Athletic oso ongi ikusten. Ba, Copa eta Athletic beti dator konexio bereziarekin. 2012an denok oroituko dugu bai Copa eta bai Europa Ligan egin genuen ibilbideagatik, eta denok ahaztu nahiko genuke ba, nola bukatu ziren bi kompetizioak, ez? Oso politak izan ziren urte horretan egindako bideak, eta beti eukiko ditu. Batzuk ez dute inoiz futbola utziko, ze gainera ba, bueno, Oskar ikusita dago oso sasoi honean, ikusiko dugu zer gertatzen den, baina oso oso ondo ikusten diot, eta Iker ba, zer esan ere bueno, ba, errekor guztiak ari da apurtzen, 30 urte ditu bakarrik, oso gaztea ginen ba, urte horietan, ez? Ni ere 23 urte bete gabe jolastu dituen bi final horiek 2012an. Eta bueno, beraiek horri ikustea ba, niretzat oso berezia da. 2015eko semifinala berdintasun asko ditu denboran gaur hasten den semifinalekin, denbora tarten uste bat pasako da, eta jo, dinamikak aldatzeko denbora desente dago hemendik hilabete batera, eta horitzen dut Samamesen ba, bat eta bat geratu ginela, baino sentsazioa galtzeko izan zen. Banakoa sekulako emaitza izan zen, jakinda ere ba, gola doble balio zuela, ez oraintxe bertan den moduan, baino hala ere Espainiol egun horretan
horrela da, egia esan da, ni sentsazioa barruan egun horretan, bat eta hiru edo bat eta lau irabazi bat zuen, ba, nik uste futbolak justizia egingo zuela egun horretan. Baina, hogeita bat egun geroago, ba, gu oso ondo ibili ginen, eta sekulakoa izan zen, ez, beraik bat zuten prestatuta egun horretan abesti bat, migran notxe, eta bueno, ba, izan zen gure. Hau ze bai egunero horretzen dudala Mikel Ricok botazion ostikoa. Askotan ikusi dut gol hori errepikatuta eta egia esan da egun horretan ez genuen ez dinen gaizki atera zelaira. Momentu horretara ino ba, nahiko ongi zijoan gauza, ez? Messi baloi gutxi ikututa eta guneko sendo eta ondo zelaian, baina jokaldi hori guztia datu. Beti eskerrak emateko aprobetxaten, osea, dituan aukera guztiak eskerrak emateko dira beraientzat. Sortu zutena ez bakarrik nire kareta izateagatik edo nire pertsona goraipatzeagatik, baizik eta azkenean ba, jendearentzat ere ba, fenomeno bat bilakatu zen eta bueno, beti eskerrak emango diet nigan pentsatzeagatik ba, horrelako gauza bat egiteagatik. Atletik zale guztiak eramango dute nire pertsonari daki pixka bat jarraian, ez? Gol hori lehenengo pentsamendua izango da eta responde Ter Stegen, pero la pelota en el círculo central. Golazo! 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 Vaya zapatazo de San José, que ha roto las telarañas. Lehenengo pentsamendua da zuzenean bota, badakidalako ba, Ter Stegen kanpoan dagoela, baina bera ikusten dut kontrola egin behar dudala. Eta nire ondoan dago beinat, eta dago esaten, solo, estoy solo, damela! Eta ni buruan bakarrik, voy a tirar. Eta ja eman nionean ikusi nuen ez gole izan zela, ze Ter Stegen ere baduka denbora bueltatzeko, baino bai behintzat sustoa ematekoa posible zela. Gero ja ba, sartu eta hortik aurrera oroitzen dudan guztia da pasada bai. Ba bueno, final guzti horiek galdu eta gero izan zen ba, pixkat revantxa polita. Hor ginen jokalari asko gehienak egin genituen urteekin, iritsi ginen finalekin ba, gehienak erabaki genuen gure urteak horregotea, gure urteak nire genuen kamisetarekin pasatzea, nire genuen taldean egotea eta al genuen eta leku gehienetaraino eramatea kamiseta jarrita eta azkenean ba, hori lortzea izan zen ba, sekurakoa. Ez da importantena irabaztea, baino irabaztea Ataugian Granaden aurka etxeko partidua 3-8 irabazteko izan zen. Pixka bat alderantziz ba, Espainiolen aurka pasatu zena ba, 5 urte lehenago. Bueno, bat eta utxekoa bagenekien emaitza hona zela. Gero han bueltan asko sufrituta, gainera ba, nire Atletikeko azken partidu izan zen semifinal hori. Aukera pare bat eduki genituen lehenengo zatian, baina beraiek nahiko nagusi izan ziren orokorrean eta bigarren zatian ba, 3-5 minututan ez dakit bi golak egin ziguten jarraian eta oso
oso zaila jarri zen gauza, pertsonalitate askorekin jarraitu zuen taldea eta desgak sartzen dion baloia Juriri eta nola bukatu zuen, bueno, segurakoa. Eta gero iritsi zen, gehienok bizi dugun momenturik txarrena, ez? Batzuk ere ikusi genuela final hori jokatzeko aukera galduta, COVID-aren gatik. Azkenean, zale guztiok ikusi genuen horregoteko aukera galduta. Meritu asko dauka bi partidutan gainditzea Barça eta meritu berdina dauka bi partidu ezberdinetan Madrid eta Barça irabaztea. Orduan berriro da jokalarien ibilbideari pixkate justizia egitea eta modu batean titulu batekin postasuna ematea. Irabaztea ez da kamiseta batekin irabaztea edo talde batekin irabaztea. Da herri batekin irabaztea, da sentimendu berezi batekin irabaztea eta hori balore bikoitza dauka. Mikel San José! Hemendik aurrera, Atleti eta garaipenaren bila. Animo!